Kinka film labur bat da, konfinamenduaren testu inguruan gertatzen da historioa, hasierako momentuetan, gogorrenetan. Eta bi protagonista ditu, alde batetik emakume adindu bat, entzumen arazoak dituna, eta bestetik interna bezala lan egiten duen Amerikatik etorritako etorkin bat. Biak batera bizitzera behartuak izango dira, ez dira elkar ezagutzen. Nahiko ikustezina izan zen, edo izaten dan egoera asko azaleratzeko erabili nahi nuen ere proiektua. Itxitik deialdiaren baitan ikusi genuen aukera bat elkarlanean abiatzeko bai Sumendik eta Galapanek, hotxe egin genion Maiderri eta hortik sortu zen Kinka. Eta gero nahiko modu azkarrean eta naturalean joan da, egia esan abenduan errodatu genuen. Oraindik ere COVID gaixotasuna eta horren ingurukoak nahiko agerian zeuden, ezen erreza izan. Esan zigurtenetik egin behar izan genuen arte nahiko modu azkarrean joan zen dena, baina COVIDak dituen berezko zailtasunekin, ez? Orduan bertan ikusten den egoera hori eta gaiaren tematika hori oso puripurian zegoen oraindik ere rodaje garaian. Hori guztia, rodaje bat martxan jartzea, ohikoa baino asko zailagoa izan zen, ez? Eta zentzu horretan, ba, eskertzekoa da Zine Euskadik hartutako deialdi hau EITB-rekin elkarlanean eta Euskal Herrian dauden bi zinema jaialdiekin batera, horrelako lan bat aurrera atera alizateko, bertan parte hartzen duten profesional taldearekin, ez? Azkenean, egia da gaia nahiko mugatua zela, baina Maiderre Carlota Peredarekin batera eraman du bere toki interesgarri batera eta aktorek egiten duten lana ere izugarria da, ez? Orain zinebina da abia puntua, edukiko duen ibilbide guztiarentzat jaialdi ezberdinetatik, bai estatu mailan eta bai nazioartean. Jada baditugu itxita nazioarteko partaidetza batzuk, urte honetan zehar eta datorrenean joango direnak publikatzen. Eta bueno, horrez gain, ba, garrantzitsua izan da ere bai, elkarlan honetatik irten da apur bat, bere urrengo film laburra izango den Irritxen ekoizpena. Jada postprodukzioan gaudela eta intentzioak ere oso antzerakoak dira, ba, estatu mailako eta nazioarteko jaialdi nagusietan ibiltzea eta Maiderren fikziozko ibilbide hori apurka-apurka zabaltzen joatea.